Frontex 2004an sortu zen Europar Batasuneko kanpomugen blindatzea kudiatzeko Europako agentzia gisa. Horrek aukera ematen zuen Europako edozein herrialdetako mugako edozein gunetan indar armatuak edatzeko, lurra, itsasoa eta airea puntako teknologiarekin kontrolatzeko. Europak eta estatukideetako barne ministerioek milaka heriotza eragin dituen migrazio politika marrazten dute, nork, nola eta non existitu daitekeen edo ez erabakiz. Frontex da exekutatzen duena, eta horretarako baditu bere eurosoldadoak eta milioi askoko aurrekontua, 100 milioi eurotik 845 milioi eurora pasa dena. Migratutako pertsonen aurkako indarkeria ugariak aitortu eta konpontzeko lurralde batean bizitzea exigitzen dugu. Giza eskubideak ahalik eta gehien errespetatzea eskatzen dugu, eta nola ez, Frontex akatzea eskatzen dugu. Gaur egun eta beti jarraituko dugu sistema arrazista eta kolonial hau salatzen, batez ere nekropolitikarekin negozioa egiten dutenak.